Bueno, kaixo denoi, hemen daukagun egoera ikusita oraintxe bertan, ba, bueno, Buemer familian ariketa batzuk prestatzen ari gera, eta zuekin partekatu nahi ditugu, ba, familian okurritzen bazaizue, ba, ariketaren bat egitea. Eh? Orduan, ba, asteko prest bat zaudete, hasiko gara, eskuak eman da borobilean, eta hasiko gara hemen dutak pixka separatuta, sentadillak egiten, eh? Egin barra du, jetxe. Eta hemen egin barra ikutu. Jetxe. Jetxe eta beste hankarekin ikutu. Jetxe. Jetxe eta hankakin ikutu. Horain egingo dugu zailagoa. Ikutu beharrean, hanka jungo da airera. Airera! Beste bi. Airera! Eta orain hanka, joango da atzeraka! Atzeraka hanka! Beste bi. Eta sartuko diogu ritmo pixka bat orain, eh? Ritmo! Begira! Ikutu behar dugu kon ritmo! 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 Hoi da, ritmo! Begira, eskua! Zortzi egin daitezke! Eta txalo! Horein isilik, isilik! Isilik! Hasiko dira txandaka, igo, eta jeistean bestea igo. Eta etxeko txikiena korrika egiko dute, korrika. Zortzi aldiz. Bost, zei, zazpi, eta orain alderantziz. Gauzak erditikan, orain, etxeko haundienak, egin behar dute hemen pauso haundi bat, begira, pauso bat, eta buelta. Eta etxeko txikienak egongo dira, ireki, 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 suabe, txikiek igoko dute hanka atzera.
Igotzerakoan, txikiek hanka atzera. Zortzi aldiz, hiru. Lau. Aizia bota. Sei. Zazpi. Eta zortzi. Orain eskatuko diegu laguntza. Hemen dikan igoko gero. Gora bat. Ui, nik igual eskatuko dut musu. Ke bien, musurekin. Eta azkena. Vale, orain flexioak. Jarriko dugu hemen. Eskuak fuerte, fuerte. Beraiek hankak urrundu, urrundu hankak. Eta ipurdia jeisten doblatu besoak. Eta igo. Doblatu besoak. Osondo. Beste pixkat gero hemen jetxi. Eta igo. Eta azkena. Bale, ba orain esango diegu. Etortzeko gure gana. Urrundu hankak. Gorputza hemen nire gainean. Gorputza maile. Gorputza. Hori da. Eta efetikan egingo dugu doblatu, luzatu, doblatu, luzatu. Beste dike jo. Eta azkenekoa. Bale, oso ondo. Hemen dikigoko gera. Kendu pixka bat. Eta orain aita txosuketanik emango dugu buelta. Eta egin behar dugu piramide eta plantxa, begira. Maggi eta Jare jarriko dira han. Eta gu hemen dikan, igoko gera mendi batera bezala, eta pasaba zerate azpitikan. Eta orain, gure gainetikan pasaba zerate gu botagabe. Botagabe aitatxo eta matxo. Zulazai, a ber nola gresu. Eldu, eldu lasai, eldu lasai. Aitatxoren gainetik. Bestela hanken gainetik. Osondo, berriro. Azpitika. Eta gainetikan. Osondo. Bale, ba horrein apoiatuko ditugu hemen. Etorriko da honera maili. Eta egin behar dugu, hemen gu bezala jate. Egingo dugu, txo, ka, la. Zortzi aliz eskuekin. Eskuekin. Bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi, eta zortzi. Eta orain, hankak, atzeraka, suabe, suabe, beste zortzi. Bat, bi,